Miren, miren, entzuten aldidazu. Bai, Bakarne, entzuten dizut, oso ondo ez, baina atira. Aizu, Miren, non zaude? Aralarren nago toki zoragarri honetan. Zu beti zaude toki zoragarrietan. Zer kontatuko diguzu gaur? Bi bidaiariren historia kontatuko dizuet. Bi bidaiariak hemen daude nirekin. Mutila Pako da, eta neska Sorkunde. Pako eta Sorkunde mendizaleak dira, eta Euskal Herria zerkatu nahi dute mendebaldetik ekialdera. Oinez eta mendirik mendi. Joan den astean hasi ziren karrantzan. Kontaiguzu, Pako. Orain dela bi hilabete Euskal Herria mendebaldetik ekialdera mendirik mendi oinez zeharkatzea pentsatu genuen. Eta horretan ari gara. 15 egun dauzkagu bidaia osoa egiteko. Karrantzan hasi gara karrantzakoak garelako. Eta hiru erregen mairaino joan nahi dugu. Zer moduzu aste? Ongi, ongi goaz. Orain arte ez dugu arazorik izan. Gure mapa oso ona da. Eta janaria? 15 egunerako janaria hor daramazue motxilan? Ez, gaur bertan amaitu zaigu janaria. Orain guardetxera goaz motxilak berriro betetzera. Erosketak egitera? Ez, ez. Gure lagunak etorriko dira guardetxeraino kotxez gure janariarekin. Guk motxilak bete eta jarraitu egingo dugu. Ara, ondo antolatuta daukazue bidaia. Beno, saiatu gara ongi antolatzen. Joan den astean hasi ziren karrantzan. Orain dela bi hilabete Euskal Herria mendebaldetik ekialdera mendirik mendi oinez zeharkatzea pentsatu genuen. Eta janaria? 15 egunerako janaria hor daramazue motxilan? Ara, ondo antolatuta daukazue bidaia. Pako, Sorkunde, mila esker gurekin egoteagatik eta bidaia ona izan dezazuela. Eskerrik asko zuei. Bai, mila esker. Eta zuek badakizue zer egin behar duzuen. Kotxeak alde batera utzi eta oinez joan. Aralartik, Mire Miru, Mirutegiaren txat. Eskerrik asko, Miren, eta ondo pasa Aralarraldean. Bidaia politia ez da, nekagarria agian, baina politia ala ere. Nik ere egingo nuke. Beno lagunak, gaurkoa hementxe bukatzen da. Ni banoa bidaiaren bat prestatzera. Ez dakizue nolako inbidia eman didaten. Aio!